Eta eskerrak, gertazitzaten guztiei. Lehenbiz igual maikideak aurkeztuko ditut. Batetik, David Rosco dago, Urnietako Euskera Zinegotzian. Olaz Urbanpileta, Lasarte Horia Muntxegi, AEKA eta Usurbiletun eta AEKako euskaltegietako zuzendaria. Eta Jesus Mari Azura Barrena, Lasarte Horiako udal euskaltegiko zuzendaria eta Nialaita Izpurua Usurbiko Euskera Zinegotzia. Esan hemen elkartu gala, Buruntzaldeko euskaltegietako matrikulazioai eta orokorrean euskaltegietako informazioa zabaltzeko eta bultzatzeko. Nik zuzenean guzti gabe, Davizi hitza utziko jot eta zema ikontu estu. Guardia honetan ongetorri guztioi. Buruntzaldea sortzen dugun 6 udalon arteko elkarlana lehenagokoa baldin badare 2002ko martxoaren 14an Andoainin sinatutako hitzarmena da Euskarako egitasmoak elkarlanean garatzeko planaren oinarria. Urtez urte diseinatu eta onartzen dugun planean hainbat lan ildo ageri dira. Helduen euskalduntzea izanik ildo horietako bat. Gure eskualdean, euskara ikasteko dauden aukeren artean, nabarmendu nahi izan ditugu ezaugarriak hauexek lirateke. Batetik gertutasuna, etxetik oso gertu euskara ikasteko aukera, eskaintza zabala, maila guztietan matrikulatzeko aukera, ordutegi aukera desberdinekin. Eta diru laguntzak udal guztiok ditugu bakoitzak bere araberekoak, eta gure herritarrek eskatzeko aukera dago. Andoainen 75, Astigarragan 85, Hernanin 300 inguru, Lasarten 226, Urnietan ez da euskaltegirik aritu, ez da euskaltegirik, baina beste euskaltegitan aritu dira, eta Usurbilen 58. Hau da, Buruntzalde osoan 730 bat ikasle aritu dira euskaran ikasten. Eta orain Jesus Marik webguardiaren berri emango du. Ikusten dute hor, euskarako atalean eta lantzen diren hainbat esparru daudela hor, eta hor, beran portzen baldin badugu, ikusiko dugu euskaltegien atala, euskara ikasteko, ikasleek edo ikasle gaiek euskara ikasteko Buruntzaldean zer eskaintza edo daukaten jakini baldin badute, hor eskuineko zutabe horretan. Espera.